Hemen naiz, 2025 urtean. Nire ama hil zen, nire anaia arrebak zahartzen ari dira. Nire garaiko tabernak itxita daude. Nire belaunaldiko gazteak aitona monduta dabiltza. Hemen naiz, 2025ean, nire etorkizunean, zuen memorian. Hemen naiz, nire auzoan. Hemen hasi ninduten. Ezagun dituzu etxeok. Mundo mejor deitzen zioten. Izena baino gehiago zen. Esan nahi baitut, ilusio genuela beste mundu hobe bat. Hau da Azpeitia diot, eta ez naiz lotsatzen. Ostikoz jotzen dut haizea, Espainia artean ditut gordetzen, aintzinako zizareen etxipenak, ontzen ulu eta abiak. Eta ez naiz isiltzen ez bada ozenki mintzatuz. Historiaren ispilu hautsian begiratzen naiz, eta ez dakit honek itzultzen didan isla gustuko dudan. Izan ere, inon leku batetik nentorren, ez nuen aita akabatu beharrik izan. Bizikletan egiten nuen Azpeitirainokoa, kale hauek ezin ninduten. Ez da gehiegikeria badiot, fabrikak irakatsi zidala gertatzen zenari begiratzen. Hark eman zigula, nire antzerako gehienei, miopia politikoa osatzeko perspektiba. Gaur hemen naiz, zuen aldi honetan, zuen alde honetan. Eta nire orduko begiekin ikusten zaitut, eta aitaren etxea alokatzen duzu Airbnb-in. Jairako estimulatu, lotarakoan lasaigarritu. Orain produktiboa izan nahi duzu aspektu gehienetan. Aisian, maitasunean, lanean, dena neurtu eta kalkulatzen duzu, kapitalaren logiketatik. Begira, argazki honetatik oroitzen naute gehienek. Lehen mendira lagunekin joaten ginen, orain ultra bat prestatzen duzu zure buruarekin lehian. Lehen dendan erosten genuen, orain supermerketuan garesti. Lehen ideietan bilatzen genituen soluzioak, orain artifizio abstraktu bati eskatzen dizkiozu erantzunak. Hau da Azpeitia orain diot, obrero aritu nintzen tailerretatik bakarra geratzen da. Mundua zen niretzat Nuarbe txikitan. Nuarbe pantanoa da orain zuentzat, hemengo ura daukazue Kanilan, Azpeitian eta Zarautzen. Hau da Azpeitia orain diot, orduko laguntasuna faltan daukat nik. Elkarrenganakotasuna, eman hartua, gutasun sentipenura. Autobusetan telefonoari itxatxita ikusten zaituztet. Ordenagailuak dituzue lanerako. Hiperkonektatuta zaudete, baina duela 5 hamarkada baino bakartuago. Orain dena da inteligentzia, artifiziala zein emozionala. Orain urrunekoa gertu daukazuela, gertukoa urrun dago. Hau da Euskal Herria orain diot, eta ez da utzi nuena. Ez naiz egungo egunkarietan irakurtzen. Orduan Vietnamen zeuden konkistan, azken urtetan Palestinan. Askatasuna nahi genuen aro haietan,
askotasuna bilatzen duzue orain. 50 urte joan dira, badakit. Ondo jabetua naiz, estetikak, ideiak, aukerak ezberdinak direna. Ez alferrik, eguneroko erabakietan autodeterminatzen zara. Zure desira pertsonalak entzuten dakizu, negarrak ez dizu lotxarik pizten, beste hierarkia batzuetatik harremantzen zara. Hau da Euskal Herria orain diot. Guk errobi eta zuek zetak entzuten duzue orain. Elkarte gastronomikoan juntatzen ginenetatik, geratzen direnak, parkean ikusten ditut ilobekin. Ikurrina, txirrindulariak edo errukbilariak animatzeko baliatzen duzue. Esan nahi dut, inork ez daramatzala egun, ernion hartutako tira gorri, zuri eta berdeak kotxeko pestainan, arro zein beldurrez. Esan nahi baitut, ez dakidala guretzat adierazten zuen sentimendurik pizten dizuen. Baina badakit aturritik Ebrora gutasun bat egon badagoena. Badakit jendarte deitzen zaionaren ideia bat badagoena, justizian eta elkartasunean oinarritua, iraganaren memorian zein etorkizunarekiko desio partekatuan oinarritua. Baina gaur-gaurkoz, oraindik korapiloa ez da askatu. Korapiloak ez dira libratu. Galdera importanteenak berberak dira. Jendarte premia larrienak ere bai. Ni Zalamea de la Serenatik heldu nintzen, gisa berean datoz orain beste lur batzuetatik, adibidez. Korapiloa ez baita askatu, korapiloak ez baitira libratu. Baina hauek dira Euskal Herriak. Orain zu ikusten zaitut Irunen, etorkizun bila dabiltzanen asistentzian. Zu ikusten zaitut Bilbon, euskaraz bizi nahi dutenen defentsan. Zu ikusten zaitut Senperen, ikastolaren aldeko jaian. Zu ikusten zaitut Iruñan, memoria aldarrikatzen. Zu ikusten zaitut Zarautzen, turistifikazioaren aurkako bizikleta martxan. Galdera importanteenak berberak direlako. Horregatik, akaso, ikusten zaitut martxoaren 8ko mobilizazioetarako asanbladan. Ikusten zaitut afari solidarioa prestatzen, ikusten zaitut auzoko jaiak antolatzen, ikusten zaitut guraso elkartean, presoen etxeratzea eskatzeko mobilizazioan, ikusten zaitut pentsionistekin ongizartea ziurtatzen. Oraindik korapiloa ez delako askatu, korapiloak ez direlako libratu. Libertatearen aldarria elkarrekin daramagulako. Hau da Euskal Herria orain, galdera zaharrak mai gainean dauzkazue. Auzi importanteenek airean darraite, jendarte premia larrienak erantzuteko daude. Etorkizunean libre oroituko gaituen haize bat dabil. Franco etzen gurekin hil. Hemen naiz, oraindik ere askatasun naize, berrikasi, berra asmatu, berrantolatzeko gogoz. Ez naiz memoria, etorkizuna naiz. Elkarrekin aipatzen gaituzue, lagun bana ezin izango bagina legez. Historiak elkartu gintuen, gertatzen zenari begiratzeko lekuak, egoera aldatzeko hautatu genuen moduak. Elkarrekin aipatzen gaituzue, etorkizunak batuko gintuela sinetsita geunden.
Hemen herri bat dagoela sentitzen genuen. Jendarte justu eta berdinzaleago baten lilura geneukan. Ideiak eta jendeak batera ekiten dutenean, geldiezinak ginela pentsatu zutenetakoak ginen. Zuek ere bai. Ez da alferrik mende erdia pasa. Hemen gaude, oraindik korapiloa ez da askatu. Korapiloak ez dira libratu. Itxaropenaren garra daramagu gurekin. Franco etzen gurekin hil. Hemen gaude orain, gaurko Euskal Herrian. Askatasunak batuko gintuela sinetsita gaude.